Hasiko gara. Bueno, arratsaldeon. Hemen gaude Sanuriko udal pilotalekuan. Euskal Herritik mundurako txapelketako semifinala jokatuko dira. Eta jaialdiko lehenengo partiduan Herriko Gorriz Enara Gaminde eta kamiseta berde Samai Aldai izango ditugu. Gara Eneko Uribe eta Oier Zeharra. Arratsaldeon, Oier. Bai, arratsaldeon. Lehenengo sakea Amaiari tokatu zaio. Jokotara jokatuko da, 10-eko biloko, lauterdian. Eta bueno, Enara da favorito, printzipioz, bere taldeko partiu guztiak irabazi ditu. Amaiak aurreko astean Olatxarri Zabalaren kontra galdu zuen. Bueno, ia zelan doak egun partida. Bai, hori da Eneko ez. Bueno, apurra lehiaketaren egitura hori izan da. Bi multzo bakoitzeko lehenengo bia eselkatu dira finalerdietarako, eta esan duzu moduan, Enara Gaminde oso nagusi izan da bere multzoan, eta beste multzoko bigarrena izan da kasu honetan Amai Aldai, eta bueno, partidu lehiatu izango da, nahiz esan duzu moduan, printzipioz Enara izango den favorito argi. Zia partida, eta ia peloteoan zin gaientzen den. Enara luze jokatzen saiatuko da. Eta Amaia aldiz aurrera kalduen bakoitzean. Bai, Enara azkenean atzelaria da. Bueno, rekurso asko dituen atzelaria hori ere egia da. Begira orain dejada klase handiko pelotaria da. Baina normalean, bai, peloteoan saiatuko da pelota lauterdiko marra horren inguruan ibiltzen eta aukera daukanea, bueno, gero bukatzeko artista da, ez? Bi paretarekin eskuinez bi pareta oso ondo manejatzen du jokaldi hori, eta gero dejadabe oin ikusi da. Ze ondo, ze matematiko abiadurarekin da, eta Amaiak bueno, aukerarik ez. Sakea ere oso ona du, baina bueno, ia Amaiak bere jokoa egiteko aukera duen bebai, eta partidu politia ikusten dugun. Badoa, lehenengo sakera Enara, luzea. Luzea izan da. Bai, aipatu behar da, Enara nazioen ligan, joan zen urtean Bilbo eta Barakaldon jokatutako nazioen liga horretan, txapeldun izan zela Euskal Selekzioa ordezkatuz, eta horria erakutsi zuen ze mailako pelotaria den. Espainiako ordezkarilez jokatu zuen Laia Salsamendi kontra jokatu zuen finala, eta oso nagusi izan zen Enara. Bai, gainera, banaka eta binaka izan zen. Hori da, bai. Jon Alberdi hautatzaileak hala erabaki zuen, da gero ikusi zen, erabaki zuzena izan zela, bi modalidadetan irabazi zuen urrea. Hormatik luzenarak eta ezin izan da Amaiak. Oraingo ritmoa jartzen bera, baina bueno, bita utzeko markagailuan. Enara kantxarditik jokatzen badu, zail eukiko du Amaiak. Bai, kantxako erdigune hori hartzen badu Enarak, bueno, botera eta bere ritmora jokatuta, zaila egingo zaio Amaiari, eta bueno, saiatu beharko du, jokuan nahazten, apur bat Enara tokitik mugitzen, eta batez esker eskuin mugitzen, ze bestela atzetik aurrera eroso ibiliko da Enara bai. Bada berriro sakera. Oso ondo hormara, sake guztiak orain arte, erresto bikaina, baina eskerrez ere oso ondo. Amaiak ekarri, ondo airesor, luze gainera, ia orain, aukera dauka erasorako.
Zabalera eta kanpora. Bueno, baina behintzat tanto honetan izan du aukera, erasorako, eta... Bai, hor, nik uste dut hori dela egin behar duena Amaiak, ez? Aukera daukadan aurrera egin, eta apur bat jokoa nahazten saiatu. Bueno, gutxigaitik, bolea hori, gutxigaitik joan da kanpora, baina... Bai, hori da, eta gero saker berreskuratuta, pelota aldatu, eta pixkatia hor sakerrematean asmatzen duen Amaiak partidaren dinamika aldatzeko, ez? Ez du tantoa eraman, baina, bueno, behintzate ondo jokatutako tantoa izan du, ia halako gehiago izaten dituen. Labur sakea, pasatu da, eta ezin. Eta denbora. Denbora eskatu du set bakoitzan, denbora bakarra dute, ezta? Bai, hori da. Hori ere aipatzekoa da, ez? Bueno, nazioarteko Euskal Pelota Federazioaren arauekin jokatzen ari dira txapelketa hau. Pixkat, txapelketa honen helburua hortik jaio zelako, ez? Urrian Argentinan, Buenos Aires eta Uruguaiko kolonian egingo den txapelketa hortarako prestatzea, eta, bueno, apur bat, arautegi horrei jarraiki, pelotari bakoitzak, set bakoitzean, deskantzu bakarra eskatzeko aukera edukiko du bai. Naiz eta azkenean emakumezkoek ezingo duten lehiatu munduko txapelketa hortan, ez? Lehen aipatu dugu, ez? Bilboko Nazioen Liga, hor erakustaldiko modalidade moduan jokatu zueten ezkerparetan emakumezkoek. Momentuz behintzat ez dute lehiatzeko aukerarik izango ezkerparetan, baina, bueno, Euskadiko Federazioak otsailean ja hasi ginenean txapelketa antolatzen, eta oraindik ez geneukan erabaki horren berri, eta erabaki genuen txapelketa antolatzea izango zela honena, emakumezkoetan ere bai, eta azkenean aurrera egitera erabaki dugu, nahiz eta urrian beraiek lehiatu ez, iruditzen zaigolako, merezi dutela ere espazioa edukitzea, eta bueno, Bilbon behintzat, hor espero dugu egotea, behintzat banaka lehiatu alizatea emakumezkoak ere. Beste esake labur baten erak, azkeneko biak ez ditu armara sartu, baina oso bizi joan dira, eta Amaiek ezin izan ditu eraman. Apena bat frontbolean arituko dira, baina eskuz, baina ezkerparetan ez. Bai Ainara eta bai Amaia aurre hautatuta daude Mikel Rafaelekin. Hori da, frontbolean lehiatzeko, bai. Pena bada, gainera hemen urte asko daramazate, goi mailan lehiatzen, uste oso errotutako jokamolde badela, eta bueno, azkenean mundiala ez lehiatzeaz aparte, bueno, hemengo neskamutientzat ere ispilu bada, ez? Ikustea kasu honetan emakumezkoak ezkerparetan lehiatzen, azkenean kontagiatu egiten da, kutsatu egiten da zerbait da, eta pena bada oraingoan ezin lehiatu ahal izatea, baina bueno, etorkizunera begira, espero dezagun aurrera pausoak ematea, eta nazioarteko federazioak ere jokamolde ofizial modua onartzea. Aurrera joan da Amaia, baina ez dakit airez errestatzeko intentzioarekin edo, baina erdibidean harrapatu du pelotak eta botera ezin izan du eraman, eta lausake segidan sartu dizkio, eta lehenengo seta ia apurtuta dago. Oso ezberdina da setetara jokatu edo 22 tantora jokatzea. Bai. Eskaldatzen da jokoa. Bai, hori da. Partiduan oso sartuta egon barzela denbora guztian, ez? 22 jokatzeak beti ematen dizu, beste distantziatxoa hartu ezkero, beste patxada bat, baina hemen, nahiz da lehenengo jokoa 10 utzi irabazi, bigarrenan berriro entxufatuta hasi beharra daukazu, ez dela arriskoa daukazu, dezen batera joateko, ez? Eta tanto. Eta Amaia partidutik irteten,
enara nagusi, tanto honetan pelotan asmatu du, eskerrera sartu dio pelota Amaiari eta aukerarik ez du izan. Gainera hori, enarak tanto bukatzen ere badaki eta inspiratuta badago horretan ere, zaila da urte guzti honetan zehar erakutsi du ondo dagoenean oso zaila dela berari aurre egite. Bai, Amaia horren jakitun da, ez? Badaki enarak oso zerrikitu gutxi utziko dizkiola eta nik uste dut apur bat horregaitik dagoela, bueno, bera ere oso jokalari impulsiboa da, Bai. Sake hona, eske sake asmatzen ari da, da. Jokamolde honetan, sakean asmatzen duenak. Baina, bueno, orain jokoa irabazten badu ere enarak, gero berriro 0-0 eta Amaiak horrek izango da aukera partidari buelta emateko. Alde hon hori badauka jokotako joko molde honek. Bai, hori da. Hasiera txar batek ez zaituela behintzat guztiz kondenatzen, ez? Baina Amaiak nik uste dut hori, bueno, lehenengo joko hau lehiatu, baina galdu ezkero, berriro ere orain deskanso bat hartu, bueno, saiatu reseteatzen eta topera azten bigarren zeta hau. Gaurko partio irabazten duenak, finalean horrela Txarrizabala izango du, gaur goizean Gernikan itxaso erasuni 10-3 eta 10-3 irabazi dizkio bizetak, eta egia esan Olatz oso txapelketa hona egiten ari da. Taldean Olatzek Amaia bera izan zuen, Nora Mendizabal eta Naroa Agirre, eta partiu guztiak 2-0 irabazi ditu, joko guztiak irabazita, eta bere partetik enarak itxaso erasun izan zuen, Ainhoa Ruiz de Infante eta Madalen Etxagaray. Eta joko guztiak irabazi bai, Etxagarairen kontra ezin jokatu, Madalen gaixorik egon zelako. Bai, gastroenteritia jota egon zen aste hortan Madalen Etxagaray, aur bezperan, eta ezin izan zen partidori jokatu, baina bai. Biek erakutsi dute nagusitasun handia, eta urte osoan nik uste dut bereek izan dela banakakoetan dominatzaileak, Laia Salsamendirekin batera garra da, eta Miren Zabaleta, Goiri Zabaleta, baina bai, txapelketa honetan behintzat oso nagusi, eta ikusi beharko da, ez? Nara pasatzen bada, final hori ere oso erakargarria izango da. Bai, ikusteko partida. Eta bigarren jokoa aurrekoaren pare hasi da, beste sake bat enarak. Eta gainera enarak ez du erritmoa jaisten. Honek berera jarraituko dugu. Gainera ikusten da eroso jokatzen ari dela, ez? Enarak agian, lekuz o tokiz ateratzen duen jokamolde bat ez badauka aurrean, horrela eroso ari da, sakean oinarritzen ari da bere garaipena Amaia ostera, partidutik atera eta pizkat. Eta holan, gainera buruz buru, oso zaila da. Tanto bat izan du hor, Zabalera joan zaiona, pizkate jokoa bere aldera ekarri duena, baina beste guztietan ezin izan du. Errestotik asko gozatzen ari zaio eta gero pelotean ere enara nagusi. Hau, sakera berriro. Erresto ona, Amaiak, ia tanto honetan. Bueltan baten dion jokoari. Luze baina erdira enarak eta baina dominatu da berriro Amaia. Oso ondo horatzeraka. Badu aurrera, lehenengo aukeran, gantxoa ona. Enarak eraman eta komplikatu. Berriro gantxoan. Eta enararen utxa, baina joko enredatu eta hor lortu du. Bai, behintzat hor lortu du enara kontrakantxara ekartza, ez? Piskat atzelariak ez dira ineroso sentitzen horrez, apur bat kantxaren referentzia hori galduta.
eta hori da Amaiak egin behar duena, ez? Kanpotik esatea erreza da, gero egitea zailagoa, eta zailagoa indik Enara bezalako pelotari handia dakasunan aurrean, baina, bai, bueno, sakea berreskuratu du, bita bat, eta... Ia saketik, asmatzen du. Bai, hori ere gakoetako bat izango da, ez? Sake hona da, Ormara, Bila doa gantxora, eta ederra, oso ondo joan da Bila. Sakeak ez du abiadura gehiagirik eraman, baina behintzate Orman sartu dio, eta aukera ondo aprobetxatu da Amaiak oso ondo. Bai, bikaina, tanto bikaina orain. Gaina aurrera egin du, zalantzarik ez duki, eta bikaina. Eskumako arrasto hori bilatuz, Enararentzat aukerarik ez. Berriro sakera Amaia. Erdikoa, eta hor oso ondo Enara, baina, bueno, gantxo zederto, eta ona markatu du epaileak, Amaiak luze joan dela eskatu dio, baina hemen hemendik zaila da ikustea, gu rebotean gaude eta ez da ikuspunturik onena, ez dakit. Hemetik ona dirudi, baina bueno, epaiak ez du zalantzarik euki. Bueno, ondo Enara, Amaia. Hirutik sartu da, baina horretan saiatu behar du, tantoa mugitzen eta enredatzen. Ematen du, barruan izan dela, baina ezakit. Zutan perspektibak engainatu egiten du. Bai, nik uste dut sakea ez duela asmatu, ez da? Sakea erdira utzi dio eta... Ondo errestoa behintzat, ekarri du, sake hona zen Enararena. Lautik gantxoz, defentsan, baina eraman hanketara Enarak, eta ondo defentsan Amaia. Luze oraingoan, moztu eta ez da iritsi. Oso ondo jokatu du Enarak tanto hau, Amaiak defentsa honerak utzi, baina Enara zuzen. Bai, erritmo handia sartu dio hor, jokuari eta... Amaiak ez zinen. Bai, frustratuta, eta gero sakean ere jakinda bai edo bai asmatu behar duela zaila da. Hori Enararen meritua da. Bai, dudabarik ez. Behartzen zaitu zurea oso ondo egitera, ze badakizu berak berea primeran egingo duela, eta kasu honetan Amaia apur bat ezinean ikusten dugu. Horrengoan sakea 6an baztertu, sekulako sakea sartu dio, aurrelaria dirudi, sakean, Enara. Bai. Oso ondo botatzen du pelota aurreraka. Oso ondo. Aurrelari asko baino beto. Bai. Oso pelotari koordinatua da. Eta lehen ere esan dugu, ez? Naiz eta atzelaria izan, rekurso handiko pelotaria da, bolea ere oso ondo moldatzen da, eta gero biparetak gaur ez du beharrik euki, baina bipareta eta dejada botatzen ere ikusi dugu, eta partidu hasieran oso ondo, artista da horretan ere, eta primeran. 5-2 bigarren setean, eta Amaiaren denbora, badoaz kantxara, denbora askorik ez dut hartu. Ondo eskatutako denbora. Eta badoen arrazakera, herrira. Berriro esake oso ona, oso errestona Amaiak. Oso ona, dejada. Bikain. Matematikoa. Txapa gainean justo, oso ona. Zen erraza gainera bote handiarekin etorri zaio pelota, baina oso ondo sartu deskua eta perfecto egin du dejada.
Ez, etzen erreza, ze berak eman dio abiadura. Bai, Etzen abiadurarekin datorrenean pelota bat, errezagoa da ez, Bai. norberak abiadura hori aprobetxatu eta efektuarekin deja da botatzea, baina. Beste sake hon bat Enarak, eta ezin Amaiak. Eta 7-2. Ondo jokatu ditu, tanto batzuk joko honetan, Amaiak, baina Enara oso nagusi. Eta beste sake bat Ormara, 6-erditik, frontisera ekarri, baina kanpoan. Erresto oso ona izan da sake oso zaila zen, baina... Goiak libratu ditu, baina zabalean ozta, baina... Bazirudien goiko sarea joko zuela pelotak, baina... Zabalera joan zaila. Da pelotalekua be aproposa, Bai. Oso pelotaleku jasoa, ondo ikusten ondo zainduta dagoela, eta giro polita dago, Bai. Igande arratzaldea, eta, bueno, kontuan izan da ze egun den. Bai, eta ze programazio dagoen. Hori da, oso giro polita, eta... Bai. 3 partidu hon, gainera. Eta, bueno, badoa Enara bere azken sakea izan daiteken era. 9-2. Gure pantailan 8-2 agertzen da, baina 9-2 doaz, eta azkena izan daiteke. Amaiak remontatzen ez badu. Ormara berriro, eta Amaiak ekarri. Iaz egiten duen Enarak. Ormatik luze, oso pelotazona. Eta erraz irabazi du, favorito zen eta ez dio aukerarik eman Amaiari. Bai, oso nagusi. Enara, nik uste dut Enarak berea oso ondo egin duela, batez ere sakean oinarritu du garaipena. Eta espero genuen lehia orekatuagoa, Amaia ere manomanista oso ona delako, Lauterdian oso ondo moldatzen delako, baina gaurkoan oso nagusi izan da Enara. Bai, eta orain hurbilduko zaigu Enara eta elkarrizketa bat egingo diogu, argazki bat aterako diotoren, eta ona hurbiltzen zaigun. Finalerako txartela eskuratu duela, datorren igandean Euskal Herritik mundura hanpo txapelketako finalerako txartela, eta ia zer kontatzen digun. Bueno, Enara, zorionak, partidu bikaina, lehenengo zetetik nagusi izan zara, zelan ikusi zu partidua barrutik? Bueno, ni ondo aurkitu naz, egia esan sakeagaz, ondo ibilinaz, tanto batzuk indota saketik eta gustora, uste dute Amaiak ez taulaki bere egune, baina, nik nire lana ondo indot eta posik finaleko txartelaz. Izakean ikusaitu asko asmatu duzula, gero dejada batzuk bai ondo, jokoz ondo, Amaiari ez dioz aukerarik eman, posik. Bai, hori da, azkenean gehienak sakez izen direz, gero tantoan zehar pelotazo gitxi egon dire, eta nik nire inderra aprobetxatzen saiatu naz, eta ondo urten da. Eta orain finalean olatz, biok ez duzue jokori galdu txapelketa guztian zehar, eta ze espero duzu? Bueno, final oso gorra ez da, azkenean olatz Lautardien nitzat espezialista da, azkenean honenetarikoa, eta partidu gorra eukiko eta horretik, egia da oindala asko ez dutela beran kontra irabazten banaka, eta hori horre dekot, eta datorren astean alba dutzetik hasi.
Ia, zelan doakizun, zorionak eta eskerrik asko elkarrizketagatik. Bai, zueri eskerrik asko.
Bueno, bagoaz, arratsaldeko bigarren partidorekin. Buruz burukoa kantxa osoan, gizonezkoena. Kamiseta gorriarekin Gaizka Karregal. Eta kamiseta berdez Adrian Uriarte. Bi bizkaitar. Adrian txapelketako gazteenetakoa. Ordezko moduan sartu da, Inaut Lizagaren lesioagatik. Eta semifinaletan sartu da. Aurreko astean bere partidu irabazita eta bestaldetik Gaizka Karregal, afizionatu mailan rekorrido handia duen pelotaria, esperientzia duna, buruz buru batez ere pelotari oso ona, eta Gaizka favorito, baina Adrianek gauzak zail jarriko dizkio seguro. Bai, uste dut oso partidu lehiatua izango dela. Biak dira, esango nuke, espezialistak banakakoan. Gaizka Euskal Pelota selekzioko kide moduan Nazioen Ligan jokatu zuen, Inaut Lizegarekin batera, eta urrea eskuratu zuten. Eta gero Adrian ere oso manomanista osoa da, ez? Oso fisikoa. Eta azkenengo Gramni txapelketan, lurraldeen arteko Gramni txapelketan, 22 urte zazpikoetan, bera izan zen nagusi eta egia esan oso partidu lehiatu izango dela gai. Joanes Zestauri irabazi zion, final hori. Joanesek Euskal Herritik Mundurako semifinala ere jokatu du, Irribarriaren kontra, eta Irribarriak irabazi zuen desenpatean. Lehenengo zeta Joanesek irabazi zuen eta azkeneko biak Irribarriak. Eta taia gaurkoan gertatzen den. Irribarria dute zain finalean eta hasi da partida. Sake osona, botera arrestatu du Gaizkak. Eta luze jokatzen Adrian. Eskumaz luzatu, Ormara ez du sartu denik pelotarik. Pelota jeitsi, eta oso ondo aurreretu da Gaizka. Eskerrez Gaizka kantxarian, Ormabikoa. Oso ondo iritsi da, eta orain bai Orman sartu Adrianek. Ia eskerrez. Tantoago gordoa. Aukera dauka amaitzeko, dejada, bizia eta tanto. Tanto horra lehenengoa, Bai, ondo berotzeko, tantoa. Eta ikusi da probat zer espero dezakegun partidu honetaz, ez? Bai, biek izan dute dominatzeko aukera tantoan. Gaizka ikusi dugu, kantxardian eskerrez jarriko dela asko, oso eskerrona du. Eta biak dira pelotari oso fizikoak, ia zelandoan kontua. Bai, hor pixkat Gaizka bipareta eskerrarekin aproba bere burua saldo edo, Adrianek igarri egin dio intentzioa eta berri hor buelta eman dio tantuari, baina biak dira oso fiziko indartzuko pelotariak, Hau, basakera Adrian. Hau bai Orman sartu, baina oso ondo eraman Gaizkak. Luze, eskerro zona dauka Gaizkak. Ondo luzatzen pelota Adrian. Orain moztu, eraman Gaizkak. Eskerrez pasa. Ederra. Tanto gogorra hori ere. Bai. Maia handiko tanto jokatu Gaizkak, Aipatu duzu hor eskerrez goitik eta rekurso handiak ditu eta hor zaila egingo zaio Adriani hor eskerpareta ondo ez badu aurkitzen eta bukaeran ezagain horrekin ondo bukatu duen tantoa Gaizkak berak. Eta ondo topatu arren, Orma, Gaizkak ekarriko dizkio gehienak, Adrianek tantoa bukatzen asmatu beharko du, bestela, orain ikusi dugu defentsan ere Gaizka, oso ondo moldatzen dela biak moldatzen dira ondo defentsan. Bai, neurri baten badira ezaugarri antzerako pelotariak, esan nahi dut. Hauei partidua irabazi egin behar zaie, beraiek ez dute galduko.
hori da, beraien maila beti ematen dute, oso lehiakorra dira gainera buruz-buruko partiduetan, eta lanak egin barko ditu irabazena duenak. Gaizkaren lehen sakea, ez da gaur egun buruz-burukoetan ikusten den sake onenetako izan, baina Adriani gora joan zaio erresto. Ez du eskuan ondo sartu pelota eta bolearekin gora. Bai, sake luzea, baina kantxaren erdira atera du Gaizkak eta Adrianek gora, ez? Berriro boleaz Adrian errestoan eta biak aurrera airera. Eskerrez, oso ondo, hormatik hormara gainera. Boti boleaz orain. Aurreratu Gaizka eta sota manos luze. Defentsan Adrian. Ondo aurreratu da oraingoan. Gantxoa eta tanto. Ederra. Beste tanto gogor bat. Bai, tanto gogor bat eta bikain bukatutakoa Gaizkak, eh? Ze ondo bilatu duen hor eskumako arrasto hori. Bai. Indar askorik ez dio eman, baina oso ondo markatu du. Eta ederra tanta. Konpetitzerako garaian Gaizka seguro bat da. Bai, bermea handia ematen du, seguridadea handia ematen du, eta, bueno, ez da kasualidadez izan hautatua, ez? Baina, bueno. Bigarren tantoa sakez, hormara sartu duen lehenengo sakea Gaizkak. Lanak egiko ditu Iraitzola Etxeak gizonezkoen hautatzaileak, Bai. Hemen dago gaur ere, pelotariak ikusten, baina bai binaka eta bereziki banaka maila handiko pelotariak da momentu honetan aurre hautatuen artean, lehen aipatu zuez, Irribarria bera finalan dagoela, ez dago Eñaulizeaga problema fisikoekin ari da, baina bera ere, bueno, hautagaietako bat izango da mundial horretan egoteko, eta lanak egiko ditu eta buruko minak Iraitzek. Bai, bendito problema esaten da gazteleraz, baina lan zaiak bai. Gaizka bera ere, hautagai sendoa da. Bai. Aurre hautatuen artean, erratzen ez banaiz, veteranoena izango da, edo veteranoenetakoa, besteak gazteagoak dira, baina honek ematen dizun konpetitzerako seguridadea eta oso handia da. Eta orain txapelketa honetan ere, erratzen ez banaiz, partio guztiak irabazi ditu, taldeko lehena gelditu da. Bai, lider gelditu da, bai, bi partiduak ondo atera ditu. Biak okerrezpanago bita utz. Bai, lehenengoa Santxoren kontra, bai. Santxoren kontra Galdakao, bere jaioterrean, eta Sestauren kontra ere bai. Eta aipatzekoa da ere bai, Gaizka okerrezpanago frontball modalidaderako ere aurre hautatuen artean dagoela, orduan honek erakusten du ze ahalmen daukan, ez? Ze lehiakorra den, eta, bueno, guretzako hain ohikoa ez den modalidade hortarako ere aurre hautatuen artean dago, eta ikusi beharko da. Ia, Argentinan ikusten dugun, eta ikusten badugu, ze jokamoldetan, ez? Deskansoa eskatu du Adrianek, 5 tanto segidan egin dizkio Gaizkak, ia zelan segitzen den partida. Orain sake asko sartzen hormara, Gaizka. Boleaz defentsan, Adrian ondo, bolea ona. Bolea bizia, Gaizkak ondo ekarri. Lau barruan bi pelotariak. Bai. Erritmo oso bizian.
Horein pizkat luzatu du Gaizkak. Ritmo handian, tanto hau. Aurrera du Adrian, bila. Amaitzeko aukera, luze. Hori ezingo du eraman. Ez du ekarri, ez. Gehiegi izan. Tanto oso gorra. Oso ondo Uriarte, Hor ritmo ondia jarri dio tantuari. Hor gainera dudako pelota baten aurrera egin du, eta Sotamanoaren bila joan da, eta nik uste dut horre eman diola buelta tantuari, eta gero oso ondo, baina lehen aipatu duguna, Gaizka defensa handiko pelotaria da, eta hor gantxoarekin eta gehitxoago asmatzen ez badu, lan asko egin behar da Gaizkari tantoa egiteko. Bai, bi gantxo sartu ditu, tanto honetan Adrianek, baina ez du lortu pelota kontrakantxara ekartzea. Bai. Eta hor Gaizkak erraz defendatuko dio. Ia sakearekin Adrian. Hor mara, luze, ondo atera zaio Gaizkari, errestu bikaina, eta aurrera, Adrian. Etzen aukera txarra, Ez ondo aurreratu da. Bai, hausart eta ondo egin duela aurrera, baina ez du asmatu hor. Bai, atxedenetik ostean, ikusten ari gara, Adrian, pizkat erasokorrago edo agresiboago, ritmo gehiago jarri nahian. Ia zelan funtzionatzen dion Gaizkak pelota berdinarekin jarraituko du. Ez dira errezak izaten, pelota horiek, frontizetik hain hurbil, apur bat erorita etorri da pelota hori, eta etzen hain zirudiena bezain erreza. Eta pelota berria bada, seboarekin, zailago dira. Eskumaz Adrian, errestoan, oso ondo. Eta tanto. Oso ondo Gaizka, Gaizka berea bikain egiten, eta Adrian hor aurreratu egin da, pelotari botea apurua moztu nahian edo, baina hor oso behartuta eta golpea tira dio, baina ezin, eta lehenengo setau ja bideratu da Gaizka. Eta Gaizka eroso dago defentsan dagoenean, bai. Badaki... Ohituta dago, nik uste dut askotan tokatzen zaiola, behar bada ez da pelotari jotzaile bat, ez dakit Irribarria batek edo Lizeaga batek daukan almenik ez dauka, baina badaki berea bikain egiten, orain sake bikaina bai. Gaur egungo buruz burukorako sakerik onena. Eta gero oso kontzentratuta dago Gaizka beti normalean partidan oso sartuta egoten da, eta nik uste bera ere jakitun dela finalerako txartela dago jokoan, baina beste gauza asko ere bai, azkenean lehen aipatu duzu Gaizka pelotari veteranoa da, eta afizionatutan dena dauka irabazia, baina mundial bat Euskal Pilota selekzio ordezkatuz jokatu alizatar eraintzako handia litzatek, eta oso motibatuta ikusten da bai. Eskerrez du pilotariak orain, hor dauka Adrianek aukera tanto amenperatzeko, baina kontuz kanpora, bai. Presaka pizkat ikusten zaio Adriani orain. Eta Gaizkaren kontra gauzako ondo egin behar dira irabazteko. Berako pari gutxi egingo ditu partidan zehar, eta ia Adrianek buelta eman dion pizkat jokoari.
Eskumas hor aukeratu du errestatzea, oso zaila zen. Asko erori da, ja. Ezker pareta jo eta asko erori da eta ezinezkoa hor. Eta bat eta huts. Hainbat tanto gogor egon dira, baina... Baina, bueno. Bai, orokorrean gaizka gehiago izan da, bai. Berak nahi zuenera jokatu da gehiago, Adrian Uriarte nahi zuenera baino, eta lehiakor gaizka, fresko gainera, ezkerrez eta... Eta fizikoki beti ondo prestatu. Bai. Hauek ez dira honetatik bizi, baina dedikatze, beraien biziko balira bezala da. Eta hauen azteko rutinak, entrenamentuak, jatekoa zaindu. Oso profesionalak. Bai, hori da. Gaizka ogibidez irakaslea, baina gaur ere irakaslai bat ematen ari da, nola jokatu eskuz banaka. Lehen komentatu ditugu, Zestau eta Santxo izan dituela gaizkak taldean. Beste taldean Irribarria geratu da lider. Uriarte bigarren, Zabaletari irabazi zion azkeneko jardunaldian. Adrian Lizagaren orde sartu zen. Eta hauek izan dira buruz-burukoan parte hartu duten kasu honetan 7 pilotariak. Bai. Ondo golea zerrestoan. Gaizka berriro defentsan, baina hor erosoa. Oraingoz behintzat. Boti boleaz Adrian. Boti boleaz Gaizka ere. Eta eskerrera gainera. Hormatik hormara. Eta bota egin du. Bigarrenean markatu dio. Bigarrenean markatu dio. Eta tanto Adrianek. Bai, ez dakit, nahita edo suertez egin da jokaldia izan den. Ez dakit. Nik ere duda, nik uste txokoan uste saiatu dela, baina... Berdin balio du, tantoak. Sakea berreskuratu du Adrianek eta... Bai, lehen aipatu duzu ez, Adrian Uriarte Einaut Lizeagaren lesioaren ondorio sartu dela Euskal Herritik mundura hanpo txapelketa honetan, baina aipatu behar da aurre hautatuen artean badagoela entrenamentuetan eta jada aspaldi hasiak dira eta hau ere oso lehiakor eta konpromiso maila altua erakusten ari da Euskal Pelota selekzioarekiko, beste guztiak ari diren bezala, eta postekoa da. Beste tanto gogor bat, Ormabikoa bota dio efektuarekin, Gaizkak ikusi, eta ez da ondo azkarregi iritsi den edo, baina... Bai, denboraz, nik uste iritsi dela, baina ez dakit... Azkeneko pausu horretan, ez duen doi harri edo. Eskuari begiratzen zion Gaizkak, baina ez dakit nik hanken arazoa ez den gehiago izan. Ez dakit, ondo jarrita zirudien. Bita huts. Adoa sakera Adrian. Sake gurutzatua eta ondo errestatu Gaizkak. Aurrera Adrian, bolea goitik berakoa. Ondo ekarri berriro Gaizkak, oso luze eta ekarri, hori ere. Eta denbora eman. Aurrera berriro Adrian, txokoan bota dio orain. Gaizka defentsan tanto guztian zehar. Eskerrez luze. Eta ederra. Oso tanto ona. Gauzak oso ondo egin behar izan ditu, tanto bukatzeko, Adrianek. Pentsa, azkenengo erremate hau ere, hankak lauterdian zituela egin du, eta bikain hor
eskuma horretan boleaz badago gatza, Bai. badago almen handiko pelotaria da, Bai. aipatzekoa da. Naiz eta aurrelaria izan, bueno, izai Joseba Eskurdiaren esperimentuak animatuta edo, ari dela ez, biharko izarrak txapelketan atzelari moduan ikusi dugu mailabian, Gramnian ere uste dute Errioxaren kontra edo partidoren bat jokatu zuela atzelari modu, eta oso meldea ona emanez gainera Adrian Uriarte. Oso horra da eta fizikoki pelotari ona. Gantxoa orain, ez du kontrakantza atera oraingoan ere eta Gaizkak ekarri. Gantxarditik Adrian, luze. Gaizka gantxoa, barruan izan da, oso ondo Adrian, ondo bildu. Atzeraka ekarriz Gaizka. Ez du asmatu golearekin, ia Gaizkak egiten duen. Luze, nekatuta. Txokor Adrianek. Eta Gaizkak kontraerasoan saiatu da, baina lau eta huts eta denbora eskatuko duela dirudi. Bai, jesartzera dator. Oso ondo Adrian joko honetan. Bai, oso ondo. Hor, aitzakearen bat ipintzekotan Adriani, ustot falta zaiola zabalera, ezker gantxo hori gehiago zabaltzea, gehiago aprobetxatzea. Ustot hori badala pelotari bat hor badaukana hobetzeko aukera, ez? Txokoan eroso ikusten da, hor bi jokaldi oso onak egin ditu, oin azkenengo hau ere. Baina zabaldean asmatzen badu, bueno, hori hortan hobetzea lortzen badu ustot, bere jokoak ere, bueno, aurrera pauso handia egingo duela, binak ere bai, tanta bukatzerakoan, eta banaka zerrezanik ez, baina, bai, bigarren setean, mai oso ona erakusten ari da Adrian, Bai, ikusten ari gara, Gaizka ez dagoela hain eroso joko honetan, eta defentsan, denbora guztian, orain arteko tanto guztietan Adrianek dominatu du joko honetan. Zak ez du tantorik egin oraindik partiduan, baina ondo. Kantxan espazioa sortzen, Gaizka atzerak ekartzen ari da, eta hori, zuk diosuna. Gantxoarekin pixkat gehiago asmatuko balu, hor espazio handiak sortzen ditu kantxan, bere almenarekin, eta badauka, lau eta huts, bigarren setean. Eta gero pelotari hauek Adrian esaterako buruz eta psikologikoki eta egindako pelotariak dira, eta badakite jokamolde honekin lehen aipatu duguna, nazioarteko federazioaren jokamolde honekin, lehenengo zeta nahiko ondo atera du Gaizkak, baina berak badaki, berak bazekien bigarren set honetan berriro partidua zerotik hasten zela, eta berriro ere partiduan sartu, egoera horri buelta eman, eta bigarren set honetan nagusitzen ari da momentuz. Eta pelotalekuak ere itxura polita dauka, hor babesle askoren pegatinak, eta hori ere eskertzekoa da antolakuntzaren partetik, federazioaren partetik eskertzekoa da babes hori ikustea. Aurrera egin du Adrianek, sakerreztoan. Luze oraingoan. Gaizka defentsan ondo, aurrera joten ari da asko Adrian. Eta funtzionatzen ari zaio. Ia eskerrez egiten duen. Hor berriro, ez du askorik ireki, eta orain Gaizkak aukera. Ez du aprobetxatu. Biak lau barruan, tanto honetan. Eskerretik eskerrera Gaizkak. Karri Adrianek. Orain bai luzatu du. Gaizka erasoan. Luze. Eta ona. Argi. Oso horra fizikoki partida. Bai. Pelota biziago baten bila igual, hau bajatu da. Bai, horrek berria dirudi.
saskian 3 pelota, guretzako guituta gaudenerako gutxi, baina hau ere nazioarteko araudiak ala zehazten du eta ala jokatzen ari dira hanpo Euskal Herritik mundura txapelketa hori 3 pelotarekin eta horre dakarren arriskuarekin, ez? Dezen batera joan ezkero, arriskua dago 3 pelota gastatu eta pixkat. Bueno, pelotariak agian, pelota biziago horren falta aukitzeaz. Atzeraka etorri da errestorako Adrian, botiboleaz bederatzitik ekarri. Gaizkak ez du asmatu errematean eta Adrianek luze. Kantxardian orain Adrian, ondo sartu du hormara, eta hori ere ekarri eta ondo gainera. Luze, oso luze Adrianek, ia zazpitik. Eta aurrera egin du Adrianek, oso ondo jokatu du tantoa, baina gaizkaren alde. Bai, pelotari goitik zetorren. Zaila zen. Erori eginda eta betik egin behar izan du jokaldea eta oso zaila da ez. Bai. Ondo egin du, nik justot erabaki ona zela ez. Agian gehiago sartu behar zen pelotaren azpia, baina oso ondo jokatutako tanto izan da eta, bueno. Azkeneko erremate hori falta. Bita lau, gaizka sakera. Airez orain Adrian, bai, sake bikaina. Sake bikaina. Gutxigatik ez da pasa izan, segurazki, enaiz fijatu, baina... Eso, argi ona. Hobeto ateratzerik ez dago. Sake horrei airez erantzuterik ez dago. Eta botera jarri ezkero ere, behatzi terretik errestatu eta zulo handia geratzen da. Oso ondo. Gaizka sakean gehiago asmatzen, Adrian baino. Luze, berriro, bederatzi terdira ekarri du Adrian, botiboleaz eta ezin. Ez da sakatzaile bizia gaizka, ez da abiadura handian sakatzen duena, baina hartuta dio, luze sakatzen du eta askotan horre esker horman sartzen du perfecto, oso ondo egiten du buruz buruko sake hori. Bai, eta hor aire bi aukerak dira txarrak, ez? Zenek hor airera joateko oso pelota txarra zen, pisu handia zekarren horrek, eta botera ere ikusi dugu, ez? Behatzi terdian, hemen rebutuko zulotik eta presaka eta oso lan zaila, berriro. 3 sake berdinakia, 3 eta 3 tanto segidan. Ez dakit Adrianek denbora eskatu beharko lukeen. 5 tanto segidan egin dizkio gaizkak. Deskansoa eskatu ostean berak eta markai hori buelta eman dio. Horrengoan ez du esker horman sartu, Airez Adrian, ondo. Aurrera doa Lezamako pelotaria, luze, eskerrez. Eta gaizkak eraman. Oso pelotazona Adrianena, gaizkak ekarri. Eskerrez berriro gaizka luze. Adrian Sotamanos. Besagain gaizkak, erritmo biziko tantoa berriro. Gordoka gaizkak pelota kantxardian. Hanketara jokatu.
Eskerretik eskerrera, aurreratu Adrian, pelota zaila zen, nahiko agindu. Nekatuta bi pelotariak. Bada bi Adrian, luze berriro. Txokoan, iritsiko da gaizka, Ormabikoa, ez da zabaleratu. Ondo Adrian. Leher egin da biak. Aurrera Adrian, eta iritsiko da gaizka ere. Bolea zabalera eskura bota dio, eta tanto. Biak lurrean. Oso tanto horra, biak lehertuta. Hor... Nahi eta bota dio zabalera, ez da? Bai, ez dakit berak espero zuen gaizka... Zela altxatuko edo gainetik pasatzea edo. Txokora joango zela, ez dakit hor... Ez dut erabakia ez dela guzti zuzena izan, baina, klaro, pulsazio horiekin. Ez dakit zema pelotak eduki zuen tantoa, baina oso tanto horra izan da fizikoki oso exigentea, eta ja hor erabaki zuzenak hartzea benetan da zaila, baina Uriarterentzat pena ez, lan handia egin du, tanto osoan, tantoari buelta ematea lortu du, eta baina, bueno, ikusten da ez, ze maila daukan gaizkak ekin eta bukaeran berarentzat tantoa. Eta momento klabea da orain, partiduan. Adrianek joko honetan ez du atsedenik eskatu, ez da? Esango nuke ez. Batzutan pelotariak beste gehiago urrengoan eskatuko dut eta zei tanto segidan egin dizkio gaizkak. Bai, gaizkak aita dauka botillero lanetan, Adrianek baditu aholkuak ematen hor lehenengo hilaran, baina ez da inorre xeri botillero lanetan edo, eta egia esan ematen du momentu aproposa izan daitekela bai. Gantxoa gaizkak, ez du kontrakantzara atera eta eskumaz oso ondo dara. Oso ondo dara. Hor bi pelotariek eskuma sartzen dutenean pelota, ze ondo sartzen duten gerria eta hor mara. Frontiz aprobetxatuz, eskerrormak beti zailtzen du ez, defensako lan hori, eta bigarren joko hau oso lehiatua, eta maila honekoa nahi gustatzen ari zaite, bigarren joko hau. Bai. Sakera Adrian, ia aprobetxatzen duen. Laburra sakea, botera gaizkak eskerrez, eraman, bila do Adrian, gantxoa, hanketara kontraera zoa gaizkak, eskerretik eskerrera airez eta tanto. Zazpi eta bost, ez dio sakeak iraun Adriani, eta tanto bakoitzak asko balio du, hemendik aurrera. Zugarrezko balio dauka bai. Bigarren set honetan Adrian Uriarte ez da gaizka karregal baino gutxiago jokoa, baina detaile txikietan dago momentuz bitantoko diferentzia hori ez. Bai. Eta tanto, sakez. Lehen komentatu zu, lehenengo setean, gaizkak nahi zuenera jokatu dela gehiago, nik uste honetan alderantz izaten ari dela, baina gaizkak set honetan 8 tantotik 4 sakez sartu ditu. Bai, momentuz aldea hor dago, sakean asmatzen ari da gaizka, Adrian dudatan ikusten da ez, pare bat aldiz botera errestatzeko erabaki hartu du,
dudak ditu, aurrera egiten badu Gaizka oso ondo gurutzatzen ari da sakeak, eta hor dago diferentzia, gero peloteoan, Adrian maila ona erakusten ari da, baina saketan, 5. eta 9. Eta azkena izan daiteke. Gaizkaren, joko honetako azken sakea seguro, eta agian partidako ere bai. Vamos, se queda Gaizka. Ezker horman sartu, atxera egindu Adrianek, botiboleaz erantzun. Ez du arrotu Gaizkak eskumaz. Sotamarona Adrian, eta luze Gaizka. Ezin ireki pelota, eta hor ondo Adrian, gerria sartuz. Bila doa berriro. Oso ondo Gaizka. Ez egiten duen, komplikatu zaio pelota. Adrianek aukera orain, luze, oso ondo. Berriro bila doa. Labur bolea eta tanto. Ondo Adrian erasokor. Oso ondo bai, eta hau ere oso tanto gogorra, Hor, boleaz konfiantza handia badauka gantxoan baino, tanto bukatzeko ere bai. Bai. Abiadura handia ematen dio, bai defensan da bai, azkenago tanto honetan bezala erasoan ere bai, eta bueno, oraindik bizirik segitzen duela Lezamako pelota taldeko pelotariak, ez? Joko hasieran 4 tanto egin ditu segidan, orain beste 4 behar ditu. Partidan behintzat bizirik jarraitzeko. Erditik sakea, Ormabikoa jotzera joan da, eta partiduko lehenengo sake Adrianentzako, ez da sake hona izan, erresto sake bitxia, ez gaude oso dituta. Eta Gaizka ere hor... Sakearen bitxitasunak nik uste dute... Bai. Ez dakit, ez du ondo erabaki. Nik uste dut hor bere buruari esaten ziola, ez? Eskumakin sartzeko sakea zela. Uste baina gehiago zabaleratu da, hori egia da. Igual espero zuen ezker paretara gehiago sartzea eta kantxa erditik ezin errestatu. Berriro kantxa erditik sakea. Orain ederra sakea hau, baina Gaizkak eraman. Oso ondo asko gozatzen eskumaz, Adrian. Luze berriro, hormara sartu eta tanto. Bikaina pelotaka dau. Eta 8 eta 9. Ez da pelotaka da luzea izan. Baina Orman... oso indartsua izan, baina bai. Orman bikain sartu du. Eta horrezin ezer egin Gaizkak. Eta gauzak ez du daude hemen. Bai. Badoa sakera Adrian. Naita zabalera. Berriro. Orain eskumaz erantzun du Gaizkak. Ondo ireki oraingoan Adrianek. Defentsan Gaizka. Iaz egiten duen. Luze Adrian. Gaizkak eraman. Ez du aurrera egin oraingoan Adrianek. Txokora. Eta Gaizkaren hutsa. Bai, azkeneko tanto hauetan ausartago jokatzen ari Adrian, jokoa gehiago nahaztu, saketik hasita. Hor botera aurreko pelotakada baten ere bikain zabaldu du, eskumako arrastoria aprobetxatuta, eta
Eta Gaizka ere, apur bat, bere tokitik atera du, eta bueno, berdinketa eta desberdinketara joateko tanto bakarrera dago Uriarte. Eta denborarik ez du eskatu, baina jokoari buelta eman dio. Bai. Adrianek. Erditik sakea, Naita Zabalera, oso ausart, Adrian, ondo Gaizka, eta luze. Oleaz Gaizka, posteraino. Adrian Botera, oso ondo. Tantoa luzatzen. Gaizkak Adrianen eskerra bilatu, orain berriro, bolea. Eskerrez kantxardian Ormara, tanto oso gorra. Ja zituen duen Gaizkak. Ormabikoa eta tanto. Oso tanto gorra. Eta oso ausart Gaizka azkenekoan, ezen pelota erraza Ormabikoa botatzeko ere. Ez, eta efektu handia eman dio pelota horri, eta ezin jazko Adrianentzat. Eta partidu oso polita ikusi dugu. Bai, partidu ederra. Batez bereziki bigarren jokoa oso lehiatua. Maila handian aritu dira bi pelotariak, eta bueno, merezi zuen, Adrianek merezi zuen horre desenpatera iristea, baina... Ia esan oso ondo jokatu du. Bai, bigarren zetean izugarri gustatu zait, baina ustot hor Gaizkaren esperientzia horrek pisua handiagoa auki duela, eta merezitako garaipena Galdakostarrarentzat, Adizkideko pelotariarentzat. Ia hurbiltzen zaigun, elkarrizketa egitera. Bueno, Gaizka, sorionak, partidu oso gogorra, batez ere bigarren zeta hau, zelan bizi izan duzu barrutik? Bueno, dinosuna ez, oso gogorra batez ere bigarren zeta, ematen zuen, bigarren zeta ja bederatzi bost dut joan naizela aurretik, ja partidua baneukala, sentsazioak onak ziren, gogorra izaten ari zen, baina bueno, ja tanto bakarra falta ditzaidan partidua amaitzeko, eta horri ikusten nuen, baina hemen argi dago. Jarraitu behar da, berak nik uste dut ere partidua ikusi duela apur bat galduta, jotzen jarraitu du, partidu osoan zehar, arriskatu egin du gehiago ere, eta bederatzi-bederatzikoarekin urduritasunak, ez da, eta gero azkenengo tantuan ikusi dute arriskatu behar nuela, kolpez bera gehiago izan da partidu osoan zehar, orduan kale dobale eta sartu da bipareta eta partidua atxera, ez da. Ikusi zaitugu, lehenengo zeta oso ondo hasi duzu, iruditu zaigu lehenengo zetean zuk nahi zenuenera jokatu dela, bigarrenean pizkat aldatua jokoa, baina saketik bigarrenean bost egin dituzu, sakean asmatu duzu, zelan? Bai, hori da, ez da, nik uste dut partiduko gakoa sake izan dela, ez? Nik uste dut berak baino nahiko gehiago asmatu duela, min egin dio saketik, igual ez nion ematen abiadura handirik sakeari, baina lortzen nuen paretara sartzea pilota, eta horrekin min egin dut, ezta? Zuk esan duzuna, bost edo egin ditutan sakez, eta gero partidua, nire helburua zen apur bat partidua gogortzea, ez? Berak badakite kriston abiadura ematen diola batez ere eskumarekin, eta beran ni baino kolpe askoz ere gehiago da, baina bueno, nik ere baditut nire armak, uste dute lortu ditu dela ateratzea, eta gustura, ezta? Orain finalean, Irribarria daukazu zain, beste jotzaile bat, partidu gogorra izango duzu, baina partida polita. Bai, hori da, ez. Heldu gara finalera, hori zen txapelketa buruan neukana batez ere, bueno, guztiok nahi dugu txapela irabaztea, ez da, baina finalean egota ja sari bikaina da, ez da, eta zuk dinosuna, Irribarriaren kontra. Goizean izan du partidua, Joanes Zestauren kontra, partidu gogorra jokatu dute, berak irabazi du, eta dinosura beste jotzaile bat, ez da. Bai eskuma zein eskerrez asko jotzen dio pilotari, eta nik uste dut planteamendua nahiko antzeko izango dela, ez da, partidua gogortu, apur bat bere honetik atera, eta ia
ia txapela lortzeri dugun zerbait handia izango zen, bai. Zorionak eta sorte hon. Bale, eskerrik asko. Gustora Galdakaoko Adizkide pelota taldeko pelotaria, ez da gutxiagorako. Zauri handia zen, final horretara iristea eta lana gogotik eginda, ze Adrianek ere gustot, bigarren zetan berezekin nahi handia eman duela. Bai. Bueno, orain azkeneko partidurako berotzen duten bitartean, guk ere atzen txiki bat igual, ez da, Oier? Hori da. Gero arte.
Eta hasiko da arratsaldeko azkenengo partida. Kamiseta gorriarekin Egiguren eta Irazustabarrena. Balerdiren ordez etorri da. Lesio izan zuen ostiralean Balerdik. Eta kamiseta berdez Oian Etxeberria eta Elorz. Bai, binakako honetan, Oian Etxeberria eta Oier Elorz dira lehenengo gelditu diren pelotariak, bata talde baten da bestean, eta txapelketako sistemari jarraituz, lehenengo aurrelaria eta lehenengo atzelariak osatuko dute bikotea, eta bigarren gelditu zen bere taldeko bigarren Iker Egiguren, eta komentatu zuen ez, pena, Manes Balerdi zen gaur jokatzekoa, baina ostirale iluntzean Irurtzunen okerrezpanago aukizuen zuntza ustura txikiren bat, eta ezin izan du gaur hemen egon Manesek. Eskerretik eskerrera sakea. Eskumaz luze. Eta Elorzek. Txapelketako pelotari gazteena Elorz, erratzen ez banaiz. Binakakoan, behintzat. Eta oso maila ona eman duen. Bai, bera eta Arkaitz Murua izango dira. Murua bai. Gazteenak ez dakit zein den gazteagoa, hilabeteetan, baina urte berekoak biak. 2007koak okerrezpanago. Bolea luzea Oianek. Beso freskoa dauka Elorzek, Bai, txapelketako pelotari gazteena eta atzelarien artean diferentziak markatu dituena momentuz behintzat Oier Elorz zaratamarra izan da dudarik gabe. Atzetik eskatu. Justo iritsi, Oianek atzera. Bila doa, aurreraino joan da Bila, gantxoa. Ondo defentsan Egiguren. Pelota jeitsi Elorzek. Bederatzitik Ekar. Atzelariaren laguntzen Egiguren. Defentsan ondo, pelota ireki. Ondo eskatu. Eta luzatu zazpira. Ez du osatu pelota hori. Leku txarrera, Bai. ondo utzi dio. Naita, jeitsi, oso ondo gainera. Kerri Oianek. Gantxoa. Eskuma sekarri Elorzek. Pase tantoa lehenengoa. Gantxoa. Dejada zabaleran geldituta zen. Berak ere dejada. Eta tanto. Zelako tantoa lehenengoa. Tanto ederra. Oso horra. Ez dute lortu erraz tanto amaitzea. Aukera izan dutenean ere. Defentsan ondo bibikoteak. Aratz Irazustabarrena bere ere saiatu da tantoa bukatzen, Bai, pare bat aldiz, bi jokaldi bote ditu, bata atzetik eta orain tanto bukaeran hor dejada kontraerasoan. Tantoa bikote berdearen alde. Bada sekera Oian. Irutik joko dio atzelariak Elorzek, bizi, sortxira.
Ez da bila joan, oian. Osatu. Goiak libratuta, ia zazpien boteta, ia errebotetik, eraman. Atzeraka joan da gantxoa. Toki txarrera eskertiaren txako. Ondo defentsa, bi bikoteak. Erorin zaio. Iez egindakoa, bai. Eta Ikerrei guren da Aratz irasuta barrenak ere bikote sendoa osatzen dute, ez? Hauek ere, Gramniko txapelketan, lurralden arteko txapelketan, Gipuzkoa ordezkatuz jokatu zuten eta orezko mailan txapela eskuratzea lortu zuten Nafarroaren aurka, Barakaldon jogatutako finalean. Txoperena eta Nasa Pestegia uste dut izituztela aurkari, maila handiko bikotea hori ere, eta ohituta daudela elkarrekin jogatzera eta bikote oso ona osatzen dutela. Bai, bi bikote ezberdin. Oso diferente, bai. Elorz jotzailea eta oian errematatzailea edo, eta bikote gorria oso gogorra, langileak biak. Orain utz egin du Aratzek, baina normalean. Seguruenik golpez eta indarrez gehiago dira Oian Etxeberria eta Oier Elortz. Ahala handiko pelotaria dira, normalean Elortzek atzean erraz aginduko du. Eta Oian oso pelotari violentoa da, boleaz, abiaduraz handia ematen dio pelotari, ezkerra ere oso ondo manejatzen du. Eta eguren da irazuta barrena, oso pelotari Aratz, kolpez eta Oier baino gutxiago, baina Iker iritsi da, defentsan alde batetik bestera eduki du Oianek, baina ondo defentsan eta orain Elortzek errebotean sartu du pelota. Bikaina pelota. Tanto bikaina, ondo mugitu saketik 3 pelotazon jo ditu Oianek eta gero Oierrek aukera izan duenean errebotera. Binakakoan 3 aurrelari osatutako 2 talde egon dira eta beste 2 talde atzelariekin, Iruna guztietan. Finalean zai daude Azketa eta Bernaola. Semifinala irabazi diete Murua eta Garmendiari. Ondo Lorz, defentsan orain. Luze Aratzek. Zortzitik, eskerretik eskerrera. Oso ondo, Oier. Golea bizia Oianek. Ondo Aratz. Oian pasatzen utzi. Gantxoa Ikerrek. Atzelari laguntzen Iker. Komplikatuko da pelota, ondo atera zaio azkenean, eta luze. Atzelariari laguntzen lautik sartu da gantxoz Iker, baina utxe egin du. Ikerrek badaki horretan saiatu behar duela, ez? Lan zaila egiko ditu gaur seguruenik, kosta behar zaie gaur tantoa dominatzen, baina hor lauterditik atzelariari lagundu, pixkate Oier Elortzei erritmo hori mozten saiatu eta apur bat jokoa aurreko kuadroetara ekartzen saiatu behar du, nahiz ez daukan batere erreza, aurrean daukan bikotea, oso bikote indartsua delakoaz.
Denbora eskatu du, bikote gorriak. Eta aipatu ditugun pelotarietaz aparte, txapelketan parte hartzen egon dira. Hemen daukat zerrenda. Labaka aurrelarien taldean, Murua eta Egigurenekin, eta Ormaetxe, Etxebarria eta Azketaren taldean. Eta atzelarietan, Irazuzabarrena egonda Lorz eta Bernaolaren taldean, gaur ordezko lanetan dago, kanporatua izan zelako bera, ligazka fasean, eta Balerdigatik etorri da, Balerdik, Garmendia eta Goibururekin konpartitu zuen taldea. Hori da, berez Manez Balerdi zen jokatzekoa, lesio horren kulpaz ezin izan du jokatu, eta ordezko moduan Aratzek jokatzen du gaur, eta tanto diferentzia txikiagatik, artea Goiburu eta bere artean zegoen ordezkoa, baina tanto diferentziagatik Aratze izan da hurrengo atzelaria, eta berak lortu du gaurko finalerdi honetan jokatzeko eskubidea. 3 tantogatik. Hori da. Erdiko sakea, luze, 9 erdik ekarri Aratzek. Pelota bikaina Oierrek, ez da bila joan Oian, lautik luze. Lautik defentsa Niker. Berriro, atzelari laguntzen, ondo. Bila da Oian, gainetik pasaio pelotak eta Oierrek berriro 8 dira. Orain 9. Tanto gogorra Aratzentzako, ondo Iker, atzelari lagunduz, Baba berriro airera, gantxoa, bizi hanketara, orain luze. Eskumaz jeitsi, Eskumaz ere bi eskertiak Eskumaz, ondo moldatzen dira biak. Bila Oian. Gantxoa, irutiko zona, eraman Ikerrek. Luze Oier. Eskerroman sartu zaio, baina ekarri alere, pelota ona, rebotean sartzeko, Naita bota du. Ormabikoa, Naita igual, ez da? Bai, Naita botatakoa izan da, bai. Horre, Oierrek noizean behin jokaldi hori gustoko du jokaldi hori egitea, eta bai, horre... Bai, azkenean ezkerrak hor beti kontrakoarentzat zaila da kolokatzea, ez? Bere gorputzarekin espazio hori okupatzen du ezkerrez, eta ikusi da, ez? Iker tokirik gabe gelditu dela, eta oso ondo momentuz jaunda jabe, Oierre lortzatzean, Oian ere partidu, inteligente jokatzen ari da, ez? Behar bada jokuan gehiegi sartu gabe, baina berak badaki atzean kargatu behar ditela jokua, eta oso ondo... Ondo aukeratzen noiz sartu. Hori da, oin ez du hain ondo aukeratu, baina... Orokorrean, bai. Luze Aratzek, Eskerroman sartuko da, eta oso ondo. Oier, txoka kubritzera doa. Oso ondo kubritu eta tanto. Bizi eman dio pelotari. Lehen aipatu duzu, Aratz eta Ikerrek Grauniko nagusietako txapelketa irabazi zutela, eta aurkariak 22 azpikotan finalean egon ziren biak. Oier eta Oian, elkarren kontra. Elkarren aurka, bai. Hori da, Oierrek Bingen Beitia, Zeaniko gaur Zeanurin gaude, aipatu dugu, bertako semea Bingen Beitia lagun, eta beraiek irazuten txapela, bai.
eta aurkari Oian Etxeberria eta artea Goiburu bera. Laurak ari dira Euskal Herriti munduran potxabolketa honetan lehiatzen bai. Badu, azakera Oian, 6-1. Oierri eskorroman sartu, baina eraman luze Iker. Bederatzi terditik ezin izan du eraman Oierrek. Ez dut esango pelota erreza zenik, baina bueno, normalean Oierre lortzeko bai. Baina horretako pelotariak eraman beharrekoa, baina ezin. Eta orain, beste esker bat sakera, eta lehen aipatu zu, Iker Eguren eskerra, baina gustatuko litzaieke bate baino gehiago hori, honen eskuina ukitzea. Bai, eskerretik eskerrera sakea ez du esker horman sartu, eta ondo errestatu du Oianek. Bai, eskuma oso dena du. Oso indartsua bai. Ez dauka arazorik kantxardian eskuma sartzeko. Zazpita bi eta jokoa badoakie gorriei. Eraman zakea bila doa, gantxoa oso ona Oianek, baina eraman Ikerrek. Orain luze, esker horman sartzen, oso ondo Aratz. Orain hanketara esker zaharra oso ondo, aurrera bolearen bila eta tanto. Zelako tantoa jokatu duen Oian Etxeberria. Oso ondo Oian, Oso ondo mogitu du pelota, hor Ikerrek ere bi pelota oso zaila eraman ditu eskuinarekin, baina Aratzek azkenengo honetan ezin. Joituen pelotazo guztiak, izugarri honak. Intentzioarekin, abiadura handia emanez pelotari, eta hor aurrera eginez gainera, gaur egungo aurrelariei horren beste bider esaten zaien hori ez, aurrera egin behar dutela, eta hor Oianek aurrera egin du, eta tantoa bikain bukatu. Zortzi eta bi. Eskerrez errestatu Ikerrek, eta Oierrek pelota bederatzira. Berriro utzi dio atzelariari Oianek, eta orain pizkat atzerago, eta ezin eraman. Hau ere eramatekoa agian, baina lan zaietan dabil Aratz. Lana pilatzen ari zaio Aratzi, bi jotzailea handi ditu aurrean, eta erreboteko zulotik pelota guztia dira, pelota zailak, ez? Joko aizteko aukera, bikote berdeak. Bederatzitik ekarri, gantxoa Oianek, eraman Ikerrek, amagoa, eta iritsi da, bejada txokoan, eta Oierrek luze. Sotamanos Iker. Bolea bikaina. Oso ondo. Partidua pizkat neurtuz hasi du, baina... Bai,
justo horixe aipatu behar nuen, bai, lehen esan dugu, normalen baino gutxiago ari zela jokoan sartzen, baina nik uste dut, ja, jokuak aurrera eginala gehiago animatu dela, eta hor bigarren zati honetan erritmo handia jarri dio, bueno, bera oso pelotari indartsua da, batez be eskuin boleaz, esker gantxoz ere erritmo handia jartzen dio pelotari, eta horretan saiatu da, eta bai ondo lortu ere, eta bueno, momentuz favorituak nagusi. Bai, balerdi agertzen zaigu, imaginatzen dutan emanaldian agertzen ari zaizuela zoi be bai. Bueno, Irazuzta barrena da gaur hemen Sanurin. Hasiko da bigarren zeta. Oian sakera. Resto bikaina Aratzek. Luzezi joan hori, baina gora joan zaio Oierri. Eman dio, galanta gainera, zazpitik almena behar da horrela. Hor goian jartzeko pelota hori. Arnaz apur bat, Iker eta bereziki Aratz Irazuzta barrenarentzat. Aratz gaur gorriz ari da, eta Iruñean gorriz ariko dena Iñaki Artolare bada. Eta gaur Aratz Irazuzta barrena Iñaki Artolaren kamiseta soinean, haupa Iñaki, esate zuena, horrekin etorri da gaur Sanuriko pelota lekura. Pelota berri atera dute gorriek, toki txarrera doa eta oso ondo ekarri Oierrek. Luze Ikerrek, ia errebotetik, eraman Oierrek, eta eskerreratu. Horrein eskatu, ez du harrotu pelota, Oian sartuko da, ezin Iker pasa. Lan handia egiten Iker. Ia errebotetik eraman Aratzek. Txokora iritsiko da Iker, baina ezin eraman. Bai, batez lehen errezago iritsiko zela, baina eta Oier ere partiduan oso sartuta, atzetik aginduz, pelota eskatuz, oso entxufatuta ikusten da. Banako markagailuan. Sake luzea, eraman bila doa, Oian, gantxoa ona, eraman eta bildu Ikerrek. Oso ondo Aratz. Bila Iker, txokoan utzi, defentsan ondo Oian.
Zortzitik eskerrez Aratzek ezin. Ez dakite egin pelotarekin, biltza ikote berdea. Beste bat aterako dute. Ez dut ikusi, baina komentatu didate beste semifinalean Beñatazketak erakustaldia eman duela eta berak markatu duela partiuko ritmoa, abiadura handiarekin jokatu duela eta berak eta Bernaolak irabazi diete murua eta zein izan da... Bai, Beñat Garmendiari. Eta Beñat Garmendiari, bai. Printzipioz Arkaitz murua eta Beñat Garmendia ziren beraien multzoko lehenengo bezala pasatutakoak, baina Azketak gaur partida handia egin du, ritmo handia sartu dio partiduari eta Bernaola ere azkeneko astetan aingeru eskuetako arazoekin debili da, baina gaur egia esan oso partidu kompleto jokatu du eta merezimendu osoz izango dira gaur 8ko Zumarragako final horretan. Azketa eta Bernaola biak egon ziren Nazioen Ligak Euskal Selekzioa ordezkatzen eta beste bi pilotariak izan zirenak, biak profesionaletan orain, debutatu berri, orduan beste bi pelotari berri egongo dira behintzat. Unaz Landa eta Beñat Zubizarretak profesionaletarako saltoa egin dute, gaina biak ari dira izugarri maila honean jokatzen eta orain norbait bate pentsatuko du, orain aukera gehiago ez, selekzioko ate hori irekita aurkitzeko, baina kompetentzian dago, kontuan eduki behar da gaurko lau pelotari hauek ere, laurak daudela, ez dakit laure debutatuko dute, baina hor daude, enpresa profesionalen jo puntuan, momentuko profesionatu honenak dira eta beraientzako ere, helburu handia litzatekeela Argentinako Buenos Aireseko mundial horretan egotea. Gantxo Oianek ez du gurutzatu baina bizi, eskatu Oierrek eta luze oso ondo Oier. Aratzek eraman, han zegoen. Tanto celebrea. Iker atzelari lanetan orain. Luze Oierrek pasatzen utzita Aratzek eraman, Luze Zabalera naita, airez eraman Aratzek iritsiko da, bai. Txokoan geratuta zegoen Iker. Leku txarrera eskumarekin airez oso ondo, Sotamanos. Oso ondo, Oier. Bila doa Iker, ezin izan da sartu, Aratzek luze. Sotamanos, Oier, ezin. Matera joan da horre. Hori izan behar nizun. Ez dela konformatu pelota eskuan sartzearekin, kolpea tira dio eta ezin pelota horri eutzi. Eta joko hau ere gogortzen ari da, Bai. Sakera Iker. Hormabikoa, sakean oso ondo, Oier. Zelako errestoa. Bai. Kantxardian, eskumaz orain, oso ondo. Ona da. Pelota jeitsi. Oianek luze. Bila da Oian. Ez da sartuko. Beran. Erudin da, ia orain.
lurrean geratu hor Oier, bolea zeraman, bote txarra egin dio eta tanto. Bai, hor ez dakit koskaren bateo jo duen, edo pelota beraren efektua izan da, baina bueno, nahiko egin du horrik Ikerrek. Hemen ikusten dugun, ez du ikusten zen egin duen botea, baina bai, berdean jarrita tanto. Bai. Eta Iker bera ere oso maila honean ari da txapelketa honetan. Aipatu dugu multzoko bigarren moduan sailkatu zela, baina galdutako partidua justo gaur aurkari daukan atzelariaren kontra galdu zuen Abadiñon, eta bestela ikusten da oso joko bolada honean dagoela. Irutik goian, gantxo luzea jo du, orain bolea, bizi, Aratzek eskatu, berriro, oian asko sartzen, tanto honetan, 6-raino bolea. Nahi, zelako tantoa. Bikain. Zelako tantoa. Bost erditik. Intentzio guztiarekin gainera. Bai. Ederra tantoa. Hemen publikoaren artean harridura aurpegiak. Bai. Botatze ditu jokaldiak. Bai, Oier Elortz bera okerrezpanago kadeteak arte edo aurrelari ere ibili zen. Oso ondoian. Aurreraino bila eta bizi. Bai, kadetetan Bizkaiko txapeldun aurrelari jokatzen. Hori da. Eta azkenean hori nabaritu egiten da, ez? Rekurso handiko pelotaria da, eta bai tantoa bukatzerako, lehen ikusi dugu, bi paretaz, tantoren dan, aurreko tantoan esker zehar hori, bai, kalidadea handiko pelotaria, eta hau denbora gutxian, nik uste dute bai, profesionaletan ikusiko dugula. Itxura badu. Bost eta 3, markagailoan, sakea luze, ondo Iker. Irutik, gantxo oso ona, Oianek, aurreratu. Eta tanto, ez iritsi da Oian bebai. Berriro sartu. Min hartu du Oianek. Gantxoa, berak txokora eta berak amaitu. Engainatu egin du hor. Zelako tanto hau bai. Bai, hor, atzamar txikian ematen du. Horreztu asmatu Ikerrek eta Oianek bai. Ja, Ikerria zabalera abiatuta zegoen da hor kontrapausoan harrapatu du Oianek Iker, eta oso ondo. Sei eta 3, joko hau horrekatuago izaten ari da, jokoan eta markagailuan ere bai, baina bikote berdea nagusi, oraingoz. Bai, oso bikote sendo osatzen ari dira. Aukera gutxi utzi aurkariei, tanto gehienak aginduz, Oian ere oso zuzen ari da, tanto ondo bukatuz. Eta atzelariari jokatu araziz ere bai, hor lauko pelotak eta Oierri uzten dizkio, eta Oierrek bere kolpe hori inposatzen ari da. Eramateko sakea zen hau. Eta ezin eraman, Aratzek.
Eta Egiguren eta Irazuzadarrena ezin da esan gaizki ari direnik, baina tanto gehienetan dominatuta, behartuta. Eta besteak nagusi. Bai. Aire Ziker oso ondo, erresto oso ona, ia zazpira ekarri du, baina Oierrek zazpitik sortzira. Bila da oian, gantxo ona, ara joan da zen Iker, oso ondo oian, pelota mugitzen, amagoa, eta nora da hori. Oso ondo jokatuta tantoa. Oso ondo mugitu pelota oianek, eta pelota ona utzi dio. Bai. Denbora. Horrelako jotzaile batekin jokatzen duenan aurrelari batek ere oianek egin duena egiten jakin behar du, ez? Pelota dokan errematatzen saiatu, baina gero bere atzelariari ere luzumendurako aukera hori emateaz. Bueno, zozketa egiten ari dira. Euskal Pelota selekzioko 2 kamiseta eta Eusko Labelen saskia, bai. Bati tokatu zaio. Bai. Ez tokatu. Bueno, 8-3. Partidu ona izaten ari da, baina bikote berdea argi nagusi eta garaipena eta finala bi tantora dituzte oraintxe bertan. Eraman Aratzek, Oianek esker zaharra, kanpora gutxigatik joan zaio. Bai. Idea ona zan, baina jokaldi horre beti dauka bere arriskoa, ez? Hor, apurra betik jo du pelota. Bai. Eta betik jotzerakoan, arrisku handia eukitze dute pelotak da horiek. Oin gertatu den moduan, zabaleregi joateko. Asko sartzen horian, joko honetan, baina ondo. Lortzek luze, zabaleratu zaio pelota, eta utxe txartu eman dio pelotari. Ondo joan da bila. Bai, baina ez du eskuan ondo sartu. Zabaletik Aratzek. Atzelari ezkerraren kontra jokatzea ere beti da deserosoa, Bai kolokatzerako orduan, zabalerago jartzeko tendentzia dauka ezkerra, normala da moduan, eta gero pelota be oso diferente etortzen da, eta oso deserosoa da ezkertien kontra jokatzea. Gero eta ohituago gaude, lehen iaia etzegoen, atzelari ezkerrek, eta gaur egun goi mailan ere dago, Beñarrez Uztabera. Bizi Oian tantonetan ere,
Lortzek eskumaz, luze. Eta hormara doa hori, komplikatuko da, seklako pelota eraman duen Aratzek. Lortzek berriro luze, Aratzek eraman. Ondo eskatu. Txapa gainean, nahi gabe. Iez egindakoa. Oianek luze orain eskerrez. Sotamano zeraman. Amago ona. Eta hori ez da iritsiko. Bai, arroan da. Gutxigatik. Hori da zen. Asko zigortu dute tanto honetan Aratz. Eta finala tanto batera. Berdeek. Aurreko pelotakadan ere Oianek sartzeko aukera zeukan, baina uste erabaki dut, nik uste dut olako erabakitan oso zuzen ari dala. Bai. Gero Oierrek tantoa erdi egin utzi du ja, eta oso bikote egiten ari dira. Biak bat hartuta, partidaren irakurketa oso nahi ginez, eta nagusi, eta Zumarrako finalerako txartela, zuk esan duzuna, tanto bakarrera ja. Bagoa sakera Oian. Luze sakea, bederatzi terditik eskerrez, eraman baina kanpora. Eta amaitu da partida. Gazteak irabazle. Bueno, Gazteenak. Gazteak Laura dira gazteak. Gazteenak nagusi izan dira gaur. Eta merezita lortu dute finalerako txartela. Ia hurbiltzen zaizkigun. Eta finala be oso erakargarria geratu da, Bai. Beñatazketa eta Engeru Bernaola. Veteranoak txapelketa hauetan eta afizionatu mailan eta bi gazte hauek, Oian eta Lortz, indartsu datozenak. Final polita. Bai, oso polita, oso pelotari, oso bikote diferenteak. Baina, erakargarria, atzean bi atzelari bizkaitar, eta aurrelariak, biak gipuzkoarrak, eta bai, ikustekoa izango da, bai, igandeko finala. Ia bietako bat hurbiltzen zaigun. Bietako bat, ia biak harrapatzen dituzun, bai. Oier Lortz. Opomendi... Apa Oier, lehenengo zorionak. Zelan ikusuzu partida barrutik? Gogorra, hasieratik bagenekien partido gogorra izango denik, eta Oianek da biok da oso ondo eraman dugu partidua. Zorionak zuri ere Oian, zelan zure sentsazioa barrutik? Esker asko, sentsazioa inkomodo ez, zefinin pareja da ondiak genuen asko jotzen zioten, da aireko jokortan kosta inau bukatzen, baina bueno, egin da Oiarrek asko lagundu nau, asko kubritu du, eta gero nire zaten zor bola ez da pixkat laguntzen, da nik uste bile pareja honein dugula eta ondo guztua. Hasieran ikusi zaitu pizka gutxiago sartzen, baina joko aurrera joan ala erritmo gehiago sartzen saiatu zarela iruditu zaigu, konfiantza hartuta eta ondo joan zaizue. Bai hoxe, hasieran, azkarri juten itzan gantxoia, geho motelegi, ezin frontisai nola ze joeren gozun aurkitu, baina nik uste Oiarreke partidun zara dominatin dula eta aukera asko eukituztela aire bila juteko eta horren esker pixkanek aguna sartzen da pixkanek agustua. Datorren astean, Zumarragan, Azketa eta Bernaoren kontra finala, partidu gogorra. Bai, gaur goizan ikusi dugu pareja oso gogorra direla, da Oianek da biok partidu hona egin behar dugu irabazteko. Zelan ikusten duzuzuk finala Oian? Ikusi bez, goizian haitu etxetikan
ikusten partidua, ikusi dugu, azketak azken finin sartzen denean boleaz, bai airez, zen nolako ala dakan, boteare nola jotze joan, eta Bernaola ikuste dugu ez, Bernaola kaldeon 2 ordu, 3 ordu pelota jotzen ez dula faiatuko, así que partido oso gorra, baina bueno, gu gure itek jungo geha eta abertzea teatzen. Bueno, zorionak eta sorte, muti. Asko. Bueno, hau izan da gure arratsaldea, jaialdia amaituta, eskerrik asko han egon zarete guztioi eta zuri ere Oier. Bai, jaialdi polita izan da. Bueno, nik uste dut oso partidu lehiatuak izan direla, bereziki gizonezkoen biak eta bueno, baina batzuk gustora, finalera sartu direna gustora, beste batzuk ezain gustora, baina bueno, giro polita onda Zenuriko udal pelotaleku honetan eta eskertzekoa da, ez? Zenuriko udala eta bai babesle guztiei, Euskadiko Euskal Pelota Federazioari aukera ematerren gaur jaialdi hau eta orokorrean txapelketa antolatzeko aukera ematerren. Bueno, beste barik amaitzen joango gara. Hurrengora arte.